Ongi etorri Orotariko Euskal Hiztegiari buruzko tutorial honetara. Aurreko tutorialean oinarrizko bilaketak nola egiten diren ikusi genuen. Oraingo honetan bilaketa aurreratuak ikusiko ditugu. Orotariko Euskal Hiztegiaren aberastasunik handiena adibidetegian dago. Hor ikus daiteke euskal hitzen erabilera nolakoa izan den denboraren, euskalkien edo idazleen arabera. Bilaketa laukiaren eskuineko menu zabalgarrian sarreretan aukeraren azpian, definizioetan eta adibideetan aukerak ditugu. Definizioetan aukerak erdaretatik euskarazko ordainetara joateko aukera ematen digu. Aukera hori beste tutorial batean ikusiko dugu. Has gaitezen orain adibideetan aukerak zer eskaintzen digun ikusten. Demagun mendeku hitza daukaten sarrerak ikusi nahi ditugula. Adibideetan aukeratu, mendeku hitza bilaketa laukian sartu eta bilatu botoia sakatuko dugu. Orriaren eskuineko aldean mendeku hitza duten sarrerak agertzen dira. Abogadu, aipu, apen eta bar alfabetoaren urrenkeran. Horietako bakoitzak adibide bat edo gehiago eta adibide horri dagokion informazioa du. Adibidez, adibidea zer sarreratan dagoen, adibidea, bera, adibidearen kokapen zehatza sarreran, adibidea sarreran ikustera joateko esteka. Horriaren ezkerreko aldean iragazkiak daude. Horien bitartez zehaztasun handiz bila daitezke adibideak mendearen, euskalkiaren, egilearen eta obraren arabera. Adibideetan bilaketa bat egiten denean aukera dago iragazkiak erabiltzeko. Ikus dezagun adibide bat. Asto hitza bilatuko dugu. Hau da emaitza. Horri barreneko zenbaki horiek emaitzak dituzten orrialdeak dira. Kasu honetan, 459 sarreratan agertzen dira asto hitza duten adibideak. Ezkerreko menu zabalgarrietan iragazkiak aukera daitezke. Eman dezagun asto hitza Jon Miranderen obretatik ateratako adibideetan ikusi nahi dugula. Egilea menua zabalduko dugu eta hor Mirande hautatuko dugu. Eskuinean ikusten den 6 zenbakiak adierazten digu 6 sarreratan daudela Miranderen obretako adibideak, asto hitza dutenak noski. Adibide bera sarrera batean baino gehiagotan egon daiteke. Hau da emaitza. Asto, basta, eskandalizarazi eta bar. Sarreraren lemaren azpian adibidea asto hitzaren zer adierari dagokion jartzen du. Adibidez, eskandalizarazi sarrerakoa hitz horren lehen adierakoa da eta ezaugarri sarrerakoa berriz bat, bi adierakoa. Adibide bakoitza sarreraren barruan ikusteko sakatu eskuineko gezimuturra. Zein iragazki dauden aktibatuta adibidetegia hitzaren azpian agertzen da. Iragazkiak aktiba eta desaktiba daitezke beharren arabera. Kontuan izan, desaktibatzen ez den bitartean iragazkiak funtzionatzen jarraitzen duela. Aurreko bilaketan beste iragazki bat gehituko dugu, asto hitza Miranderen obra jakin bateko adibidetan ikusteko. Aurbesoetakoa obra aukeratuko dugu. Obra horretakoak 2 sarreratan daude, asto eta eskandalizarazi. Konturatu orain 2 iragazki daudela, Mirande eta aurbesoetakoa. Bestelako adibide batzuetan iragazki batzuk erabiltzeko, lehenbizi 2 iragazki horiek desaktibatu egin behar dira, bertan klik eginez. Esate baterako. Orain nahi badugu Orotariko Euskal Hiztegien jasotako asto hitzaren agerraldi zaharrenak zein diren ikusi, lehenbizi erabili ditugun iragazkien zeinuak itxi egin behar ditugu. Egin klik desaktibatzeko. Hori egin ondoren, prest gaude adibidetegian asto hitzaren beste bilaketa bat hutsetik egiteko. Bilaketaren emaitza agertzen denean, mendea iragazkia zabalduko dugu. Hor badira 16. mendetik hasi eta 21. mendea arteko adibideak. Zaharrenen bila gabiltzanez, 16. mendea zabalduko dugu. Adibide gehienak leizarragarenak dira eta beste batzuk refranesi sententziasekoak. Honekin bukatu dugu tutorial honekikoa. Hurrengo tutorialean beste bilaketa mota batzuk ikusiko ditugu.